Zapatariak. Bi adiskideek tailer batean urteak eman ondoren ikasten eta lanean bukatu egin zuten zapatari bihurtzeko prestakuntza. Amets handi bat zuten biek, nork bere negozioa irekitzea, eta horretaz ari ziren. Baina haien hirian asko ziren zapata konpontzeko eta saltzeko dendak, eta beste toki bat bilatzea erabaki zuten. Eta zurrumurru bat zebilen. Urrutian, omen zegoen uharte bat zapata denda bakar bat ere ez zuena. Hara joan eta bietako bakoitzak bere negozioa ireki zuen. Uhartean, urtebete emanik, biak alabiak etxera itzuli ziren familiari bisita egitera. Haietako lehenbizikoa gurasoen etxera iritsi eta tristetako petilun sartu zen. Ongi etorri maitea, agurtu zuten. Baina zer duzu? Zer moduz joan da negozioa? Aski gaizki egia esan, erantzun zuen atsekabeturik. Itxi beharko dut segur aski. Baina zer dela eta, zer gertatu da? Ez duzu sinetsiko, baina han inork ez du zapatari jazten. Denak oinu txikibiltzen dira. Handik egun batzuetara, bigarren zapataria itzuli zen hirira, bere familia ikustera. Baina hori ordea pozik iritsi zen, kontent. Etxera sartu eta berehala gurasoek galdetu zioten. Zer moduz negozioa seme? Oso ongi, zoragarri. Egia esan hemendik laster beste norbait kontratatu beharko dut lagun diezaidan. Nik bakarrik ezin baitietz kasu egin hainbeste bezeroi. Nolatan ba? Ez duzu sinetsiko, baina han inork ez du zapatarik jazten, denak oinu txikibiltzen dira.